Bueno, egia esan da, gero eta handiagoa, gero eta marka eta denda gehiago laguntzen dute, orduan erraztasun handiagoak daukagu, eta, bueno, aurten egia esan nahiko potentea etorri dela, etorria pertsonak leku guztietatik azkenean, bueno, Barcelona, Málaga, Madrid, Valladolid, Gijón, bueno, leku guztietatik. Eta, bueno, polita da, azken finean elkarte oso txiki bat gara eta daukagu laguntzak leku guztietatik. Urotzetan ibiliak gerata, barruan genitun zarata, gehieneko haren ustearen kontra, gogoratzen dut azagin. Bai, orain goizean herritik ibiliko gara, eta gero eguerdi aldera paiada, bueno, Baskari herrikoia egin dugu, antolatu dugu, sin más. Eta gero arratsalde aldean, skate pistan ja ibiliko gara, nahi duenak etorri alda eta egingo dugu hortxe konkurso desberdinak. Eta, bueno, azken orduan ja kontzertuak egongo dira eta bueno, pintxatzen duen, musika pintxatzen duen bat. Tano berri bat bir sartzen, Hey selekta, beste behin! Izaera perretan garatuak badire, bruturak beti behar du jakitzen badiren bide, denboraren hitzak jakitu. Bueno, elkarte bat sortu genuen, Abske daukana izena, eta honekin lortu nahi duguna apur bat da horrelako kirol motak gehiago ikustea aiar aldean, azkenean direlako kirol minoritarioak, eta horrekin apur bat afizioa sortzea, jendeak ikustea eta ia horrela jende gehiago animatzen den kirola hauetara. Egin nahi duguna honekin gehien bat hori da, jendeak ikustea eta azkenean pizkanaka handiagoa egitea eta ia bebai skatepark aldean egin dezakegun handiago apur bat dana. Orain momentu honetan daukaguna bol txiki bat da, eta egia esan da nivel ertaina edo nivel handientzako. Eta nahi duguna egin da ampliazio txiki bat bebai gazteok edo hazten direnak erraztasuna edukitzeko hasteko. Azken finean orain daukaguna zaila da eta apur bat hori bilatzen gaude. Bir sortzen